Ba. Bueno, hemen gaude atzoti, Baztanen, Udako Eskola Ekosozialean. Atzo aritu ginean goizean, bizi dugun krisi klimatikoaren inguruko diagnostikoa egiten, arratsaldean ezinbestekoa izango den kultura klimatiko berri baten inguruan, eta arratsaldean estrategiaz eta egin beharrekoaz aritu gara era orokorrean, baina horren etortzen da, justo, ez? Ba, ja, Euskal Herriratze prozesua, Euskal Herrian egin dezakegunaz aritzea, arratsaldean horretan arituko gara, eta justo, ba, Idoiak eta biok mintzatuko gara enpleguaren eta lanaren banaketaz. Eztabaida mahai gainean dago eta guk ere ekarri nahi izan dugu eztabaida ona, enplegua eta lanari buruz jardungo dugu eta hiru perspektibatik. Guk bakarrik eztabaida zabalduko ditugu, batetik lana gutxiago lana banatzeko, bestetik erreproduzitu beharrezkoa dena eta hor, bueno, lana, erreprodukzioa eta ikusiko dugu ea gutxitu egin behar den edo ea banatu behar ditugun lan ezberdinak eta azkenik hitz egingo dugu banaketaz eta aitortzaz eta bestelakoetaz. Beraz, hemen asko ikasten gaude eta eskerrik asko behintzat Baztango udalari eta antolatzaileei honetarako aukera eskaintzeagatik.